Bueno, ikusten zuten bezala, hemen gaude lokal berria inaugurazio ofiziala ez bada ere, gaur bilera berezi bat egin dugu. Kurso bukaera honetan gaude eta EH Bildu gaur kurso bukaera honetan zerbait erarazi nahi dio gure herriari, ez? Lehenik eta behin esatea oso pozik gaudela egindako lanarekin. Beti daude gauzako betzeko eta guk ez ditugu gauza guztiak ongi egiten, baina uste dugu kurso hasieran argi eta garbi esan genuela azelerazio prozesu batean geundela eta aldaketa asko egongo zirela, aukerak eta arriskuak egongo zirela eta gu pozik gaude zentzu batean eta da gauza oso positiboa gertatu dira herri honetan azken urte honetan, etaren erabakia mai gainean dago eta gure ustez horrek esan nahi du bake bide horretan urrats garrantzitsu bat eman dela. Autogobernu komisioan EAen kasu honetan urratsak ematen ari gera eta adostasuna lortzen ari gera. Presoen inguruan Estatu Frantsesak egindako urratsak hor daude eta orain batzuk esaten dute halakorik etorriko dela ere Estatu Espainolean, eta hori pozgarria da. Eta aldi berean esan behar dugu datorren kurso honetan ere hauteskundeak eduko ditugula, guretzat oso garrantzitsuak direnak. Hemen dauzkagu hautagaiak, hautagai batzuk, gure ustez programa oso ona daukagu, proiektu oso ona daukagu, eta zentzu horretan esan nahi dugu guk hauteskundeak aukera bezala ikusten ditugula eta aukera bezala landuko ditugula. Datorren urtean aukera berriak egongo dira, gure ustez, akordio berrietarako aukerak egongo dira. Guretzat funtsezkoa da ulertzea kurso bukaera honetan egon den herri honetan egon den uholde soziala, bai feminismotik, bai pentsionetik, bai manadaren kontrako mobilizazioak, eta guzti horrek esan nahi du herri bizi batean bizi garela, eta horrek konfiantza oso ematen digu. Gure ustez egingo dugun lana, herriaren bultzadarekin egingo dugu, eta horrek esan nahi du, datorren urtean ere emaitzak egongo direla, urrats berriak egongo direla, eta zentzu horretan ezker independentistak beti bezala herri honi albiste pozgarriak emango dizkiola.